Ibarrako udalak uzturpe ikastora aldera igotzen den bidea konpontzea eta egokitza aurre ikusi du. Bertarako irisgarritasuna hobetu eta ikasleak nez gurasoak ibilgailu pribatuan igo beharrean oinez zigotzeko. Neurri hau bat dator udalak sustaturiko mugikortasun iraunkoraren planak defendatzen duen helburuarekin. Egingo diren lanek 70.000 euro inguruko aurrekontua dute eta bidearen zoruan naizbere inguruan erabateko konponketa eta egokitzapena egitea jasotzen ditu. Hala, bidearen zoruan dauden zuloak konpondu, ondatutako irialtzariak ordezkatu eta bidearen inguruak txukunduko dituzte. Bide honen gaur egun gorabiltzaileek beren baldintzako betuta ikusi eta ikastetxera erosotasun handiagoarekin joatea da lortu nahi den helburua. Ibarrak udalak zera lortu nahi du. Ikasleek eta gurasuek ibilgailu pribatua etxean utzi eta bide hori gaur egun erabiltzen ez dutenek erabiltzea. Era honetan, zarata eta iraren kutsadura murriztera bideratutako neurriak bultzaduko dira. Uzturpe ikastola aldera doan bidea izan zen, mila bederatzeraun eta larogitan mezortzian, tolosaldean ospatutako kilometroetako edizioko ibilbide bat. Eta urte hauetan izandako erabilera guztia kontuan hartuta, guztiz gomendagarria da ibarrak udalak orain planteatzen duen erabateko konponketa egitea.